beranduegi. Ongietorri beranduegiren albistegira eta asteburuan iragarri duenez prest dago suetenaren egiaztapen informala martxan jartzeko. Adituek esplikatu dutenez egiaztapen informalak esan nahi du bileretan ika hitz egingo dutela. Egiaztapen hori edozein tabernetan hasi daiteke txikito batzuk hartu bitartean. Espainiako epaitegiek sorturi hauteskundeetan egoteko bidea itxi ondoren zurrumurruak hasi dira zabaltzen alternatibarekin eta EArekin batera Bildu izeneko plataforman aurkeztu daitekela ezker abertzalea. Zurrumurrua konfirmatu baino lehen, zenbait sektore espainiar hasi dira ilegalizazioa eskatzen. Problema disimulu falta da, ezker abertzaleak datozen hauteskundeetan egoteko hain susmagarria ez den izen bat beharko luke. Gure proposamena, Coalición por el rabo de toro español. Ertzaintzak aurrerantzean atxilotzen dituen persona guztiei inkesta pasako die kuarteleko egonaldia baloratu dezaten. Besteak beste, zeldaren txukuntasuna, komunaren garbitasuna edo janariaren kalitateari buruzko iritziak eman ahalko dituzte atxilotuek. Balorazioak onak baldin badira, ertzaintzak ez du baztertzen hemendik aurrera kuartelak hotel gisa zabaltzea turistentzako travel puntuak erabiliz. Pentsio kompleto aukeratzen dutenek doan jasoko dute ertzaintzaren jipoi bat. Sekulako pagotxa. The Sunday Times egunkari britainiarrak zabaldu du albistea. Pablo Zalba bidegain PPko eurodiputatu korellarrak bere botua saldu zuen 100.000 euroren truke. Ikusten Judas nola gehiago eskatu behartzen nuen? Eta bukatzeko Japoniatik albiste geroz eta kezkagarriagoak iristen ari dira. Bertako telebista publikoak iragarri du Fukushimako desastrea Txernobilekoaren mailaraino iritsi daitekeela. Exagerazio hutsa da noski. Egoera ez baita inondik inora ere esaten dutena bezain larria, ez da kezkatzekoa ere. Zer? Fukushimaren desastre nuklearrak amaiera honik izango ote duen ez dakigu, baina ziur gaude akaberarik ez duena zuen sormena dela. Testua bidali duzuen guztioi zorionak. Aste honetan txirringan ibiltzeko ekipamentua etxera eramango duena Mamarigako Iker Sagasti beltza izango da. Zorionak Iker. Pantailan duzuena da datozen 2 asteetarako lehia berria. Erantzunak betiko helbidera igorri, beranduegi@argia.com. Aste honetan, abiadura maite duzuenentzat, Tolosako Gipuzkoa Indoor Kartinen 4 lagunentzako sarrerak oparituko ditugu. Animo eta parte hartu! Iturri zaharretik edaten dut, ur berria edaten, beti berria denura, betiko iturri zaharretik. Postaletako paisajea baino gehiago gara. Iraganera begiratzen dugu, baina ez dugu iraganera itzuli nahi. Arro gaude egindakoaz, baina ez zaigu arrokeria gustatzen. Gurea maite dugu, baina kanpora begira ere bagaude. Txikia gara, baina ametsa handiak ditugu. Egunero ikusten dugu txindokiren atzetik eguzkia irtetzen, baina egunero kolore ezberdina du, egunero bizi berria ekartzen baitu. Zeraingo proiektura inguratu gaitu bertako langile den Jakoba Errekondo. Zerainen, herri batzarrek eduki duten pisua klabea dela kontatu digu. Proiektu honen oinarria auzolana baita. Auzolana gaur egun badirudi gauza prehistoriko batetaz hitz egiten ari gehala, baina nik uste dela daukagun gauza modernoena eta kontemporaneoena, ezta? Beste toki batutan parte hartziaz, agenda hogeita batetaz eta hitz egiten da, eta gu aspalditik handakau hitza hori dana adierazten duna eta auzolana da. Komunidade bakoitzak bere garaian eta tokian eta unean ditun beharrei erantzuteko
sistema parte hartzaile bada, ezta? Bere garaian eskola sortzeko, edo ludoteka bat sortzeko, edo liburutegi baten dinamika aurre ateratzeko erabili dan bezala, gaur egun herri osoan dinamika bai soziala eta bai ekonomikoa landu eta sortu, diseinatu eta planteatzeko erabiltzen da oso. Zaindu maite duzun hori. Auzolanean oinarrituta, Zeraingo herria etengabe ari da pausoak ematen, bizikalitatea hobetzeko, komunitatea indartzeko eta etorkizun ekonomikoa lantzeko. Hori dena, paisaia kulturala ardatz dutela. Hauxe izan nahi du paisaia kulturala hitzak. Zerain paisaia kulturala auzolanen ondorio da, ezta? Paisaia jabetzia gure komunitatearen oinarria natura degula, gure ekosistema, gure lurraldia. Paisaia da gure lurraldia, gure arbasuak eta guk lantzen degunaren ondorioz daukagunan emaitza. Hau da, natura gizakian eraginez eraldatua milaka urtetan. Hau da, Zerainen ez dago metro karratu bat bea ere gizakia inoiz iritsiztanik. Hori da paisaia, ez da, natura guk eraldatutakoa, gure komunitatea, gure kulturak. Eta paisaia kulturalak kontzeptu hori biltzen du, ez da. Gure komunitateak aurrea egiteko daukan tokia eta aurrea egiteko daukan indarra gizarte kohesioari eustea, jendearen parte hartzeari eustea, ondarian, gure naturan eta gure ondare kulturalian, ondare inmaterialian, lehenengo sektorian, baserriko produktuetan oinarritutako etorkizun ekonomikoa lantzia. Hori da gure erronka nausik. Ongi etorria Sara. Ez zaborrak markatuta bizi den auzoa da Agoplosi. Ganan dago, Akra hirigunetik gertu. Nonahi aurki daitezke pilatuta matxuratutako telebistak, ordenagailu zatiak edo hondatutako hozkailuak. Auzotar ugarik lan egiten du hondakin hauekin. Mailuarekin jo eta joari dira. Ahal dituzten metal guztiak kendu nahi dizkiete hondakinei. Burdina, aluminioa, kobrea, jada konpondu ezin diren tresna hauetatik atera alduten etekin bakarra da. Auzuneko zabalgune batean, mutiko taldea ageri da gar eta ke beltz artean. Aurretik besteek osatutako kable sortak ari dira erretzen. Kableek barruan duten kobrea atera nahi dute. Kobre hori salduta, egunean €1,50 ateratzen dute batez beste. Inolako babesi gabe ari dira, goizean goizetik iluntzera arte. Greenpeace talde ekologistak egindako ikerketek erakutsi dute Agoplosi inguruan kutsadura larritzekoa dela. Beruna, kadmioa eta merkurioa bezalako gai toxikoak, aparailu elektronikoetatik isuritakoak denak, gomendatutako mailetatik oso gora atzeman dituzte. Inguruan dabiltzanengan ondorio oso kaltegarriak ditu kutsadura honek, berunak esaterako hazten ari diren haurren garuna eta nerbio sistema zuzenean erasaten ditu. Kableak erretzen dabiltzan mutikoek bestalde, ke toxiko eta dioxina ugari arnasten dute. Berez, Basileako konbentzioak debekatuta dauka garapen bidean diren herrialdeetara hondakin elektronikoak garraiatzea. Ezkutatuta heltzen dira ordea, kamuflatuta, bigarren eskuko ondasun bezala izendatuta. Ganatarrek gustura erosten dituzten bigarren eskuko telebista, ordenagailu, telefono eta hozkailuen artean ez-zabor tona asko iristen da hilero. Ganara heltzen diren aparailu hauetako gehienak Basileako konbentzioa sinatua duten Europako herrialdeetatik datoz.
ونور عيني السر السبحان خادم القرآن من نسل العدنان صاحب مراتب الإحسان حضرة السيد الشيخ الغار إسماعيل